Santxo Izteke kirol animazioak antolatzen ditu euskaraz Angelun helduen artean euskara sustatzeko eta bereien eguneroko bizitzan gero euskara gehiago erabili dezaten. Arratsaldeon ikusentzuleo, Jurre Bidegain egonda Angelun berarekin jarraian joko dugu bertara, baina bestelako gaiak ere bai, hemen bertan Atabalen kontzertu berezia izango bai dugu maiatzaren 17an Errobiren 50. urteurrena eta ondorioz talde hau omentzeko, baina ziburura jo behar dugu amaitzeko Baltsan elkartean, ziburuko 4. disko eta liburu azokararen kari bar gauean, lehen ekimen bat izan bai da Rafa Rueda eta Gotzon Barandiaranekin. Jarraian emango izkigu xetasunak Nerea Olaso lankideak, ongi etorri iparraldearen orenera. Santxo Izteke kirola eta euskara uztartu nahi ditu. Horretarako Angeluko Kimoa ikastolako gurasoei kirola egin eta euskara ikasi edo hitz egiteko aukera eskaintzen die. Hasi zen historioa joan den irailean, elkartzen ginen larun bat goiz guziz kanpoan, Labar itsasoan, 11etan, eta hasi ginen hor kirol saioak segitzen, nik animatzen euskaraz, lotura hori egiteko kirola eta euskararen artean, eta gehitu dugu orain ere hastezken atxetan Kimoako gurasoentzat Kimoan bertan, eta jana du larun batetan idekia dela ere denentzat euskaldun eta euskal zale guzientzat. Kirola euskaraz egiteak gehigarri bat irudikatzen du gurasoentzat. Gerran motivazioa da gurasoentzat segitzea kirola, baina euskaraz egitea beriztasun bat ekartzen du saioari. Hezitzailea bakoitzak duen euskara mailari egokitzen entxeatzen da. Batzuek euskara ikasten dute aekarekin, batzuek ez, beraz helburua zen ere euskara entzutea, saiatzea ere praktikatzea, kirolaren inguruan, beraz egiagan bada dentarik, baina ni saiatzen naiz euskaraz irakastea. Batzutan itzulpen bat egin behar dut frantsesez, edo espainolez beste batzuei, baina egiagan gestuak eginez, erakutsiz fisikoki mugimendua eta euskaraz esplikatuz behar momentuan, ulertzen dute eta ikasten dute ere, zere mugimendu bat errepikatzen dalarik astero eta berritzarekin azkenean sartzen da buruan mugimenduaren izena. Euskara maila ezberdinak izateaz gain, guraso guztiek ere ez dute kirol maila bera. Batzu berriz hasi dutenak kirola nirekin, dola hainitz urte utzi zuten, familiarekin denbora pasatzen da, lanean, aurrekin eta batzuek hartu dute denbora orain segitzea kirola nirekin, beraz haiek baute maila ahulago bat, eta badira beste batzu ere maila onagrekin, eta hor nire lana hori da saiatzea egokitzea ariketak bakoitzarentzat. Zangoak eta besoak azkartzeko ariketak egiten dituzte eta hiler anitzetan keinu ezberdinak landu. Hori guztia euskeraz. Nahi nuen eman ere sentzu bat nire lanari, zeren euskalduna izan ez da kirolaria txipidanik, saiatzen naiz hori eramaten ere jendeei eta hori esker ere mezu bat pasaraztea, importantela kirola egitea, gure osasunarentzat, fisikoki azkar izaiteko, zahartzeko ongi, minik gabi gorputzan eta buruan beti gazte. Eta euskaraz hobe. Etorkizunerako hainbat ideia lantzeko asmoa du Santxo Iztekek. Baitut ideiak, deia hasi gira hor helduekin, baina aurrekin ere nahi nuke garatu. Eta ari gira aipatzen Kimoako bulegoarekin, asteren atxetan datorren irailatik goiti proposatzen aldugunez kirola euskaraz aurrentzat, aktibitate ezberdinak proposatuz. Eta ikusiko, ari gira hitz egiten, barda ere tokia aurrentzat, beraz Angeluko herriko etxarekin bardugu ikusi. Saioetara hurbiltzeko zalantza duen horri mezu bat helarazi nahi izan dio. Tortzea belurrarik gabe, biziki sanoa da giroa, biziki lasaia gure artean, giro on bat fite sortu da, eta zuenak zagutzen, larun bat goizetan, zeren idekia da denentzat, etortzea lagun batekin behar da, lagun batekin etortzea erretxago izanen da, tale batean sartzeko, eta gero, euskaldunan artean beti giro ona da, beraz, aski errez sartuko dira giroan eta ongi pasako da. Atzarradi ikusgarria aurkeztu dute gaur Biarritzeko Atabalen. Maiatzaren 17an bertan eskainiko duten ikusgarriak duela 50 urte sortu zen Anje Dualde eta Michel Dukoren Errobi taldearen kantak eskainiko dituzte hauek omentzeko. Ideia Xabi Perriren buruan sortu zen.
berak daitu ninduen joan den udan, uztailantzen hori. Bazula ideia bat, enturaz, errobi taldeari omenaldi bat montatzeko, kantaldi gisa, eta abiatzeko prest nintzanez berarekin, eta biztan dela baietz. Taldea osatuta azaroan hasi ziren errepikekin, baina kontzertua edo omenalde izateko xedea zaratago, bidaia bat osatu dute, garai hartako Euskal Herrira bidaia hain zuzen. Hari gorri bezala errobiren kantuak emanen ditugu, zuzenean, eta denbora berean, pantalla handitan, izanen dira proiektu batzu, epoka hartako irudiak, grabaketa batzu, filmatxo batzu, publikoak ikusten alko du, denbora hartan ber murgiltzen alko da, edo batzundako deskubrituko dute, epoka hartan ziren erronkak, kezkak, aldarrikapenak. Izanen da bidaia bat beste epoka batetat, alere ezain urgun eta problematikak berak nola garatu diren, orduan epoka hartan zertan ginen, turismoari begira adibidez eta zertan giren gaur iten alko da alako analisia bat. Euskaraz ulertzen ez dutenentzat QR kode bat ere egongo da sarreran, ikusgarriaren gaineko azalpen eta kanta guztien itzulpenak izan dezaten. Eta ez soilik 70. hamarkada bizi izan zutenentzat, baita gaur egungo gazteentzat ere. Ne ustez adin guztitako. Esaten nuen, oain norbaiteka ateri bazenu horrelako proposamen musikala behintzat izugarria izango zela. Ne ustez izugarria da. Eta oain ere balio du. Orain eta beti, Bai. Balditzatu du enebizia. Ez errobi taldeak bakarrik, Niko, Benito, Peio eta Pantxo, Eltzegor eta guri guziak, Xabierlete eta horiek Laboa. Horiek izan dira, horiek moldatu gaituzte. Iriki dautate unibertso bat. Euskal unibertso bat, eta netzat garaia da, errobiren eskertzeko, denbora berian beste horien guzien eskertzeko ere. Sarrerak Atabalen webgunean eta Atzara diren webgunean lortu daitezke, eta ikusgarri mugatua izatea nahi badute ere, Euskal Herriko probintzi guztietan eskintzen ahaleginduko dira pederen, oraindik datak zehaztu ez badituzte ere. Gogoetarako bidaia izan dadin, Zebilakatzen ari gien eskaldunak, bilakatuko giren eskaldunak, eskaldun bezala, herri maitagarri untan. Maiatzaren 17an Miarritzeko Atabalen hasita. Ekainaren 3an larunbatarekin iraganen da Ziburuko Euskal Liburu eta Disko Azokaren 4. edizioa eta aurten 36 argitaletxe eta disketxek eman dute izena. 4. aldia izanen da ekainaren 3an Ziburuko plazan, eta urtero bezala jende ainitz espero dugu euskaraz eta hitzak eta liburu eta musika eta goza bezagun elkarrekin. Biziki garrantzitsua da guretza, bai euskal literatura, musika, euskara hutsezkoa baita Ziburukoa. Eta zinez importantea da, jendeak ikus dezan, zenba gauza egiten den, eta elkarren altxorra dela, denona. Baina egun batekin aski ez eta iaz bezalaxe, maiatzean hasi dira euskal literatura eta musikaren inguruko ekitaldiak Ziburun, Baltsan elkartean, lehena Bart, hitzen aieran hitzaldi musikatuarekin. Euskal kantagintzan barna bidaia bat eskaini dute euskaldunek zeri kantatu diogun aztertuz. Zehazki 15 kanta aztertu dira eta Gotzon Barantiaranek eman ditu kantei buruzko azalpenak Rafa Ruedaren gitarra akustikoa lagun. Rafa Ruedaren musikarekin amaituko dugu gaurko saioa. Ziburuko Euskal Liburu eta Diskazokaren datorren hitzordua Baltsane maiatzaren 16an izanen da Miren Azkaratek aurkeztuko duen erbesteratuen aurrak liburuaren aurkezpenarekin. Eta nola ez hitzordu nagusia ekainaren 3an. Ikusentzuleok, plazer baduzue, bihar arte. Carlos de Celali zutua zegoten partidua. Zazpizak kristau amabi alper, hogei basarritar bago, jauren ikuru kantak